izena, pertsona trans bat naiz, eta 24 urte ditut, hemen ibinean bizi naiz. Plataformaren parte naiz, plataforma Eventis 28J, eta hori egiten dugun lana da, arrotasuna, Iruñeko arrotasuna lantzen dugu. Baude pertsona batzuk beste kolektibuetatik etortzen direnak, baina ni adibidez, nire lehenengiziko urtea da hau, eta Bolondres, etorri nintzen. Ni Aitor deitzen naiz, 21 urte dauzkat, eta Sestaon bizi naiz. Orain dela bi urte terdi hasi nintzen Iris proiektuan militatzen. Iris proiektua badago sortu zen orain dela 3 urte, lagun bat egin zuen, eta ikusten zuen, Sestaonen zela LGTBI plus borrokan ezer bez egiten, orduan sortu zuen eta gauza desberdinak egiten ditugu, adibidez tailerrak, edo kartelekin ikusgaitasuna, edo zineforunak. Egoitz naiz, Hirukilarrosa kolektiboko kidea, eta bueno, arroko kidea ere bai. Arro sortzaren beharra ikusten da, batez ere azken urteetan bai eman dalako LGTBI mugimenduetan, ez dakite despolitizazio bat eman, baina bai moderatze bat, bai onarpenan edo ez, bai onarpenan inguruko asimilazio bat, zeinak geldialdi bat edo sortu duen ez, edo ez da geldialdia altzen esan, baina bai pasibotasun bat. Bai, usten dugu azken urteetan ematen nahi dela, pinkboxin deritzen praktika bat oso lotuta kapitalismoarekin, eta gertatzen nahi dena da, nola baite, hetero araua dagoen bezala, baita ere homo norma bat edo homo arau bat sortzen nahi dela, zeinetan bakatikan gorputz konkretu bat zutia baliogarriak eta egiazkoak, eta zentzu hortan ez da kasualitatea, guzti honek mugitzen nola baite kapitala, ez? Egia da, badaudela, pertsona asko gure borroka kapitalizatzen eta pinkwashingak egiten edo prideak egiten, baina azkenean horri aurre egin behar diogu aldarrikatzen beste diskriminazioak ere eta gure diskriminazioa ez dutela gauza horiek betetzen. Fasismoaren gorakada ematen ari da nontan, fasismoaren arpegia ikusten ari da nontan, zer uste dute, arrotikan ere da ikusten dugu, fasismoa bere hortan orain agertu dela, baina beti egon izan dela politika oso tradizionalista eta eskuinekoak, arauaren atzean. Usten dugu importantea dela, estrategia mankomun batzuk sortzea, guztio batera erantzun bat emateko. Diskriminazio guztiak sistema beretik datoz, non gizon txuria, ziseteroa, non fizikoki kanonak betetzen dituena, non erdi maila, non sozialki, maila erdi altuan kokatzen dena jaio da poterea izateko. Orduan, borroka guztiak lagun daitezke beraien artean. Eskubide batzuk lortu ditugu gutxinaka, baina oraindik beste inbeste jatzen da. Hau da, borrokazta bakarrik gu eskubide berdinak izatea, baizik eta beste pertsonak baita ere, hau da, intersekzionalitatea ere landu nahi dugu, disidentzia eta beste mugimenduak, beste dibertsitate motak ere sartzen direla gure kolektiboan. Usten dugu LGTBI kolektiboa sortzen dutela heteropatriarkatuan nola daite arrakala handi bat, bitartasunetik kanpoko katzeak edo bestelako desira seksual batzun ingurune mugitzeak bai ikartzen du sistema bera ez baien jartzea, ez bakarrik baina horrek ere bai, eta usten dugu zentzu hortan beharrezkoa dela, kalean egotea, ikustea eta aldan ekimen guztin bitartez, pitzadurak sortzen jutea eta jarraitzea eta kaina ematea. Identitateak gaur egun, niretzako adibidez nahiko garrantzitsuak dira, zeren eta bizitugun kontestuan dena ezagutzen dugu etiketen bidez. Eta hitz egiten ez dena ez da ezagutzen.
borroka tresna izan aldira identitateak. Identitatea ulertzen dugu etiketa bat bezala, edo izateko edo bizitzeko modu bat. Egia esan, ba, ni bizitzeko modu hori dela ulertzen dut. Ni, adibidez, ni trans eta genero ezbitarra izendatzen naiz. Beraz, nire identitatea borrokarako tresna bat da. Baina tresna izateko lehenik eta behin onartu behar dugu dibertsitate hori existitu egiten dela. Ez digute mesedik egiten, identitateetik tepikazoetan erori aldirelako edo edo sistema honen barruan eroso sentiarazi aldigutenako. Baina hori lehen esan dudan moduan orain bai direla borrokarako tresna. Gure duetan gertatzen dena ez da gauza pertsonala, baizik eta kolektibotasun baten ingurun sortu bat zer, eta da jendarte konkretu batzutan ematen dien dinamiken ondorio dira, orduan importantea da. Ba, identitateen kokapenak berrikustea, baita ere praktika seksualen mailan nola baite, ba, bueno, ez, guzti hori espazio kolektibotik antorren zerbait bezala ikustea. Gazte mugimendutan LGTBI borroka egotea importante ikusten dugu, ze azkenean ba, bueno, belaunaldi berriz dira nolaite ondoren gotza guztia sortuko dutenak, eta beharrezkoa da. Osa, gazte mugimendu eraldatzaile baten inguruntzetan daunean, baitare eraldaketa maila identitarioan, maila seksualean ematea. Hau da, ez daukazten zuikan, ba hori ez, gazte mugimenduetan, ba, nolaita ezkerreko aldarri eraldatzaiek egitea eta handuren bakoitzan bizitza pribatu edo intimoa deitzen horren ingurun inungo eraldaketak ez egitea. Ez dut bakarrik borrokatzen mutil homosexuala naizelako, baizik eta ere prekarioa naizelako, gaztea naizelako, euskalduna naizelako. Ba, hori jendea ez da dela kolektiborekin ez dagoela kontaktuan, zen ba, heteroak dira, edo ez dakate lagunik, baina geroz eta gehiago errealitate hau geroz eta gehiago nabaritzen ari da, onartu behar dugu eta errespetatu behar dugu hau erreala dela eta gertatzen ari dela, eta gainera ba, beste borrokekin ez egiteko talka. Nire gazte homosexuala izan da, ba, nirentzako garrantzitsua da nire oraina eta geroa izango delako. Baina ez bakarrik nirea, baizik eta urrengo gazteena ere. Azkenean, bada, borrokatzen dugu askapen baterako pertsonak ez izateko beldurra, ba, nahi duten bezala ba, kalera ateratzeko edo nahi duten moduan aldarrikatzeko bere gorputza edo bere sexua.